Gaur hemen islatzen dena da, ze alde handia dagoen, alde batetik benetako Bizkaia hemen ikusten ari garena, eta hor barruan irudikatuko dena, ez? Hau da, alde batetik bizkaitarren alde jordez, privatizazio bidea eta beste interesen alde jokatzen duen banku bat, Kutxabanken artean, eta Bizkaia bat, nun 100.000 baino gehiago langabetuan daude, nun jendeak ezin du bizi eta nun jende eta gero eta jende gehiago kaleratua izaten dela etxetik. Gaur Mario Fernandezek esango digu, gizarte ekintzan murrizketa ez du aipatzen hori barkatu, doikuntza batzuk egin behar direla, krisiaren ondorioz, gezurra da, hemen proposatzen dutena da, bertan bera ustea, 100 urte baino gehiago bizirik iraunduen gizarte ekintza bat. EH Bilduren txat, onartezina da, gizarte ekintza bertan bera ustea, ona etorri gara, bai kanpoan eta bai barruan aldarrikatzea, Kutxabank eta BBK bere izaera soziala mantendu behar dutela, eta etxe kaleratze gehiagorik ezin dela onartu. Berak esaten du, Mario Fernandezek esaten du, 187an akordioa dagoela, baina gertatzen dena da, 107 hori 287 pertsona etxetik kaleratuak edo kaleratzeko arriskuan daudela. Eta kontua, ez da pertsona bat edo gutxi edo asko diren, ezin da onartu etxe kaleratze bat gehiago, hori da EH Bilduk hemen aldarrikatuko duena.